Baina zera jarriko izute papaia bat alarren, me cago. Hori bai, baina papaia bat alarren hori pekatua da. Hori bai. Baina, zer da? Oinezko ibiltaria edo zer da? Apa nerea! Horbean kontu zen erea. Kontuz hor, eta hor aurrerago bebai, bale? Eta hor aurrerago bebai. Kontuz hor, Suave, suave, eta listo. Ez? Vale, beto. Bai. Hortxe badago beste zatitxo bat, baina listo. Eta badago, bale? Baina hori suabeagoa da. Animo! Iu! Kontuz hor, Magi! Ondo. Aurren badago solako beste bat, baina ja ez da aurren beste. Hor badago beste olako bat, baina suabia. Beste horako lokastutako lekutxo bat. Kontuz hor, Ainara? Hori da, oso ondo, Otxola? Otxa ez, otxo. Ez. Se idazten da O-T-S-O. Otxa da H-O-T-Z. Otxo en... Hola, otxo lekua edo... Otx. Ja, bai. Ja, esan dira. Bagaude? Bagauda? Bai, aurrerago. Atera iatzu.
Vale, mi esker. Mira, San, Cookie, que te pierdo. Emily San, justo. Ahí está. Eta barrutik sartzen dana hortik azpitik. Yo! Venga, macho. Molinillo, molinillo, ¿eh? Eso es, lasai, zure atxetik ondo noa. Urbadago postea, hor elkartuko gara berriro. Bueno, orain bat horre... Txinako arresia. Vale, es muy tarde. Nik bideo pornoaren bukaera behar dute, eskontza eta hori. Bideo pornoaren bukaera behar dudala. Pelikula dagoato erdi egin da. Bukaeran bai, zu bukaera daño ez duzu ikusten. Claro, bukaeran bai.
Txinako harresia hor dago. Bai. Hor, justu hor, eskerretara. Txinako harresia. Hortxe, eskerretara, Txinako harresia. Eta... metro. Ba, saiatu behar da, Koldo? Gauen zot. Bi. Gauen zot. Helduko garen? Claro. Esaten dizut hori pareta, Eta gero, ja, jaitsi. Gero oso horreza. €5 edo 10 euro, zer da postua, masajea edo... Karimotxoa izotzekin o txolan. Hori da el puto vicio. Ya está. Txinako harresia. Argi gorria dago? Orduan bai. Baina guretzako da. Bajo. Igo. Hor, eskerretara, Txinako harresia. Baina asierregatzen llegata behar du pelikula. Hala, Juanjo, venga. Lasai, vuelta emango. Venga, guazen. Apurka. Hau da, karrerilla barik, Eta gorde seguriadeko tartea. Segoinak lurrera, berehala. Hor, eskerretara, Kondoren gandoko konfiantza osoa, hori gotzeko. Bai. Rajatzen dana, mesedez, albo batera, Hau, edo plater txikien edo zebez. Txinako harresia, venga, iuhu! Albo batera! Venga, baite, iup! A ver, Roger, erdian daudena, pi! Jode, barditik. ¡Ya! ¡Un año! Kendu, Junkal atxetik dato! ¡Venga, Junkal! ¡Ánimo! Venga, Junkal, venga! ¡Venga, Bayet! ¡Euchi, venga! ¡Chupa ahí! Junkal. Es que justo hor dago tarte bat, hostia. Venga, Ibontxu! Oh! Venga, Ibontxu berriro! Ez? Oh!
Baina hau gozatzeko da. Hortxe bertan bukatzen da, Hor dago. Uy, vale. Cago en la leche. Yo. Lasai, lasai. Da bakarrik abisatzeko hor desbioa dagoela, eskerretara. Hor despistatu algara. Iuhu! Iuhu!
Ezagutzen duzu lekua. Kilometro bat. Koldo, kilometro bat, besterik ez. Kilometrotxo bat. Baina eskubitik. Kilometro bat, Jonkal, vale? Kilometro bat, besterik ez. Eskubitik, bueno, berdin du, bide bera da. Enpaste guztia bere lekuan. Hortik, aurrera. Zelan, idoia. Ondo. Aurrera, aurrera, aurrera.